Planteamendu orokorrak egin dute, ezta? Baina nik inpresioa daukat beti izan direla 20. mendearen, ez? Eta abertzaletasun klasiko horrekin oso jente gutxi eta oso isolatua. Benetan abertzaletasunaren barruan ere, PNV barruan ere, euskaltzaleak izan direnak eta halako planteamendu orokorrak egin dutenak euskararentzako izan direla gutxi eta benetan isolatuak egon direla. PNV da partidu bat. Jaiotzen dara gaztelaniaz, eta funtzionatzen izan duena gaztelaniaz. Eta horren barruan, jakin euskararen aldeko partidu izan da, eta Katzerik eta bestea beste gauzan bat usteot oso garbi oki behar dugula euskaldunok. Eta da, euskera 20. mendean salbatzea lortu bada, orain arte bintzet, abertzaletasunari esker izan dela. Eta lehenengo eta behin, PNVri esker. Hori oso garbi oki behar da. Baina, hor beti euskera izan da elementu minorita. Belaunaldi berri bat etortzen denean, lehengotan behin borroka egingo duela ikusmuldi klasiko horren kontra. Bai Orixeren kontra eta bai Saitegiren kontra. Eta Orixe eta Saitegi hain zuzen ere ziren abertzaletasun klasikoan euskaltzaleenak eta gogorrenak eta radikalenak. Baina oraindik horiek ere ikuspegi mugatu bat zeukaten. Kulturaren aldetik honek kostu izugarri bat ikusten Euskal Herriaz. Baina oso kostu handia. Eta da, azken finean, euskaldunak bat egin ziren Europako monarkia erreakzionarioenarekin, hori San Felipe bigarrena, kontraprotestantismo, itxu eta arrasakeria anti-judu izugarri batekin bat egin zuten. Eta orduan, imperioaren onurak gozatzeko, edo zein kultur garapena, basterrean utzi zen. Seguru egon zaitez, ezinezkoa dala Tafalla euskalduna izatea 1800 inguru, benetan zen bezala. Tafalla euskalduna izateko, 300 urtetan. Eta Espainiako erregearen mentean, hizkuntza gaztelania kultur hizkuntza guztiz bat den, maila horretan Tafalla euskalduna izateko, horrek esan nahi du, Tafallako eliteko jendeek ere euskera hitz egiten zuela oso normalki. Ez bakarrikango pobre nekazarik eta barro. Baina bestalde, benetan euskal eliteak 16, 17, 18. mendean, baldin eta hori da nire hipotesia, baldin eta espalute segitu euskera normaltasuna handiz erabiltzen, baldin eta 16. mendean euskerari uko oso-osoa egin izan baliote. Ba, euskera 17. menderako galduta hon zen. Ere, existitu izan da. Eta segitu du. Nik esaten dudana da, euskera hori bakarrik izan balitz, eta euki izan ez balu bestelako sare urbanorik, eta bestelako kultura harremanek eta bar, ez zuen iraungo, mundu isolatu horretan hilko zen. Hori da nire zean. Eta horregatik, 20. mendean adibidez, zergatik euskera frankismo denporan. Frankismo denporak egiten duena da, euskerari bai mosten dio, mundu urbanoarekin eta modernoarekin eukidezakien lotura guztiak. Orduan, klaro, galera da ikaragarri azkarra, belaunaldi baten. Hori, Nafarroan ikusi izan da, Nafarroako hainbat herritan, belaunaldi baten galtzen dizkuntza. Frogatuko balu euskeraz idazten zela sasoi honetan, horrek nik uste dut ekarriko lituzkela ikaragarrizko aldaketak. Eta, pizkala konparazioz esateko, Lazarragak ekarri digun aldaketak, baina askoz ere handiagoak. Eragingo luke. Baina askoz ere handiagoak. Lazarraga oraindik ere testu inguru nahiko normal baten barruan sartzen zaigu.
guri ikuspuntu asko aldatzen du puntu askotan, baina neurri batean oraindik ere ezagutzen ditugun gauzen barruan mugitzen gara. Kasu arras bat epiniko dizut. Lasarraga gertzea, pues, Michelena baten testuetan eta teorietan, neko ondo engajatzen du. Egin behar dira zuzenketa batzu, osatu eta, baina oraindik ere, neko ondo engajatzen du. Beleiako demostratuko balitz, agertu omen diren euskarazko idazkun horiek edo egia direla, Michelena, nik uste dut, ez da, revisatu beharko litzatekela. Ez, ziurrazki, zuzen-zuzenean klasikoen apaletan pasatu behar.